Hemen bildu gara beste urte batez, Txiki, Otaegi, Baena, Sánchez eta García oroitzeko. Militante antifasistak ziren, frankismoak exekutatu zituen azkenak. Halaber, gaurko egunez, gogoan hartu nahi ditugu ere, Euskal Herriaren, demokraziaren, bakearen eta askatasunaren alde, beren bizia eman duten ehunka eta ehunka lagun horiek. Aldarrikatu nahi dugu, eskubidea dugula gureak oroitzeko, gure memoriarako, gure errelatoa egiteko. Eta salatu nahi dugu, bakarren batzuk, nahita ari direla errelato eta memoria hori proskribatzen, kriminalizatzen. Hori bakarrik ez, tematuta daudela garaien eta garaituen errelato bat, justuen eta injustuen errelato bat, onen eta gaiztoen errelato bat inposatzen. Errelato horrek ez dauka zerikusirik gure herrian benetan gertatutakoarekin, baina bereziki salatzen dugu errelato bakar horrek hori inposatu nahia, halako errelato baten gainean ez dagoelako, ez delako posible benetako elkarbizitza bat eraikitzerik, benetako bake bat eraikitzerik. Eragile politiko horiek, baina behin eta berriro zuzentzen zaizkio ezkera bertzaleari, exigentzia gehituak eginez. Nori eta honezkero, edo gaur gaurkoz behintzat, herri hontan izan den violentziaren eta sufrimenduaren gainean, bere ardura, bere gain nolabait hartu duen eragile politikoari. Zeren eta gogorarazi beharra dago, kontrara ez ditugula entzun oraindik, ez Alderdi Popularra, ez UPN, nolabait 36ko kolpe fasistan izan zuten ardura, edota osteko 40 urtetako diktadura horretan izan zuten ardura, edota trantsizio garaiko ehunka hildakoen gainean duten ardura beren gain hartzen. Ez dugu entzun ere, halaber, Alderdi Sozialista gaur gaurkoz Galen sorreran, finantziazioan eta exekuzioan izan zuen ardura, edota herri hontan izandako milaka eta milaka tortura kasuen gainean duen ardura bere gain hartzen. Eta ez dugu entzun EAJ ere, oraindik orain, bere ardura bere ganatzen ertzaintzari leporatzen zaizkion 300tik gora nolabait tortura kasu hoiengatik, edota garaian dispersioa diseinatu eta urteetan zehar sostengatu izateagatik, ez? Esaten dieguna da behingoagatik izan daitezela beren buruarekin ezkera bertzalearekin diren bezain exigenteak eta egin dezatela ezkera bertzaleak dagoeneko egin duen hori. Har ditzatela beren gain, herri hontan izandako violentziaren eta sufrimenduen gainean, eurek ere izan duten ardura partea. Eta batez ere, eta bereziki, atera dezatela behingoz beren violentzia ekuazio politikotik. Bukatzeko, herri honek, gizarte honek eskubidea du, bakean eta askatasunean bizitzeko. Hala adierazi du, eta hala adierazten jarraitzen du aukera duen guztietan. Ba, bake horrek eskatzen du egia guztiaren ezagutza. Bake horrek eskatzen du biktima guztien aitortza eta erreparazioa. Bake horrek eskatzen du preso politiko guztiak kaleratzea eta behingoz gainera. Eta bake horrek eskatzen du ere, bestela izan ezin daitekenez, Euskal Herriaren autodeterminazio eskubidearen aitortza eta errespetua. Horrek bakarrik berma dezakelako berriro ere gerta ez dadin, sekula gerta ez dadin, iraganean gertatutako hori guztia. Askatasuna izan.